berriak Nafarroko bufoietara. Eta hemen ditugu, Divina Komedia eta Xarma Leon, ez da? Bai, zuek zareten. Zuk esaten baztu bai. Pixkat regular, no, hau ez. Eta gaurko denboraldian, oraingo denboraldian, ez ziren, bihurri. Bai, barkatu. Bihurrik! Zuzen bizu. Bai, barkatu. Ez, azkia oroitzen naizki ja, karo, nostalgia gartzen naiz, horreko denboraldian drag batean bihurtu ninduzuten. Ai ba! Egie da! Baina, Harry Chirla! Oraingoan ez nauzue bihurtu, baina, look at this. Ja jarri dut Xarma Leoneren top bat, eta Divina Komediaren txal bat. Osa, que benetan, en realidad, ari gara transizionatzen. Espainiako transizioa bizitzen ari gara. Behitzat, transizionatzea horrekin jolasten. Ahí Pues un puto lujo. Claro. Generaren performance. Claro. 2 euroko txeineko top batekin. Oye, pues que me encanta. O sea, hau jartzen dut eta, claro, ni ez dute, claro, gaur aste artea da. Nezako hau jartzen dut, yo que sé. Eta zapatua da. Zapatón. O sea, en plan zapatua eta juergón, porque zapatu batuetan ez ateratzen juerga egitera. Tabernatzeko komun baten bolkauta, de repente. Hombre, ez. Hainbesterako ez naiz mozkortzen ja, Hori da jantzeta, Volkari kemar. Hori da nire generaziokoa. Volkari kemar. Zer? Volkar de chorro. Zer da volkar de chorro? Gentzeta, urrengo programat ikusiko dugu. Venga, guai. Jesus, nama, hasiko ditugu berriak. Venga, hasiko ditugu berriak, eske bazarete, bihurrik Jarri kronometro. Ai, denbora. Jarri berrogei, ja. Ja, ditugu bot. Venga, berroita. 45, al lío. 3, 2, 1, action. Orduan, lehenengo berria, ez dakit Divina Komediari asko gustatuko zaion, baina Belgikar bikote bat. Uf, no me gusta. Belgika oso gaizki, ja. Oso gaizki. Ba, eski esaten zenut, Frantzian, pertsona bakar bat, Belgika. Nora ezean zegoen basurde txiki bat, hemen Euskal Herrian eta, Nafarroko herri askotan, ez, bufoiak eta basurdeak ikusten ditugu. Batzutan bufoiak eritzen dezke basurdeak, baina kasu honetan ez. Belgikan basurde txiki bat ikusi dute eta maskotatzat hartu dute. bueno. Ja, adibina ez ditu gustatzen animaliak, ez ditu No, gustoko animaliak. Bai, Oso ongi. Interakzio. Oso ongi. Zer uste duzu horri buruz? Bi gauza. Bai. Lehenik eta bain, gorriti eta bera animaliak oia entzon. Hoi nola. Gorriti eta bera animaliak ez duzu ezagutzen? Gorriti. Hostia, Ditiko, Zu herriko Euskal Herrikoa festatan. zara? Ja, literalki, En plan, bakile bat zuela Bai, lotuta. hori da, gorriti. Beti izan como el patriarca. Iristen zan tokia, geisten zan furgutatik, esaten zan, ¿cuál es el bar más cerca? Seiten zan, jartzen zuten hor cerveza, pintxo batzuk, y él ahí, y sus hijos trabajando, Saka la baka. y se va a quedar guapo. Horixe. Bakotzu ura termoan ikaragarria. Hori ditzen da termodinamika. Termodinámico, eso es. Ba, beira, da gorriti ez nuen ezagutzen ez dauken guztua. Animaliekin zerikusi dauten jarduerak ez zaizkit gustatzen sukaldaritza ez. Oh, sí. Zuretzat, diaria, lapurtuko nuke, bueno. Hostia divina. Basurdia ez dut inoiz ez dut baino bai, daukot kuriosidadea. Eta basurde txorizoa? Hori da, cabeza de jabalí, baina... Ez. No, bai. Basurde txorizue. Bai, ez daude, oso da. Basurde asko daude orain eta iztariek, ez da izaztuko tema honetan, baina basurdeak egia da, ari direla nahiko inbasoreak izaten, ez? Edo ezakigu haien, gutxiko dugu. Asuntoa da. Ez, izan daitezke oso agresiboak. Eta, asuntoa da. Asko daudenez, asko hiltzen dituzte, iztariek, eta gero, aprobetxan dute gehien bat txorizoa egiteko. Probatu dut, gozua dago. Probatu duzu. Gogorragoa. Ez que, gertzen zata gauza bat. Nik biodiversidade asko maite dut. Baina daukot kuriosidade bat, ez naz pertsona espezista bat guztiz. Eta nahi dut daztatu alik eta... Animali gehien. Gustoko litzaiak moduak. Jendeak zenean, Tailandian jate dituzte... Tiburo ja, no, edo... Bitxitoak, intsektuak. Hori intsektuak. Bai. Kilkerrak prejituta. Adentro. A ber, ni egia esan, nire izutan agirik jaten, baina
kilkerrak eta horrelakoak, Tailandian, Xixareko, como frijitu da. frogatuko lituzke. Bai, Baina hori kuriositatez. espezismoa da. Hemen hainbat maila daude, eta jarritze dingo bakiaren inguruan. Baina hemen nire, como, diskurso bat dakia, hainbat maila daude, eta esaizki gustatzen. Lehenengoa da, animaliak ez jatea bakarrik pena ematen dizuten animaliak, en plan, untxia ez jatea, porque da untxitxo bat, txerria bebai da txerritxo bat. Eta oioa bebai da oiotxo bat, badakizu, en plan, animali guztiak ematen pena, hau da, berdina da. Eta bestia, ondikan amorru gehiago ebatu ustean da, depende ze gorputzeko atal. Ze berdin jatzu, jatia mingaina, edo besapia, edo hanka, edo belarreixa, jangarria bada. Bai, baina, bueno, gero izan daiteke baita ere... Osa, zaporia ez bajatu guztetan, porque adibidez, oreja, dauko zaporia oso pekuliar bat, igual ez jatu guztetan. Baina ez frogatzea, belarri bat delako, en bede un jamon. Baina baita ere jendea izan daiteke aprensiboa, osa, ez da berdina, kontzeptualki, belarri bat, edo aurpegi bat, edo adibidez ni... Edo cerebroa. Bai, hori da, edo... Eta txorixo bat bakitzu nola iten da, zuri da repugnantea. Bai, baina ez duzu Otra forma presentación, ikusten. claro. Hori da, hori egia da, Negazionismo. Hori ematen jat negazionismo. Hori izan daiteke zure iritzia, baina bai daukala, en plan, I facts, why people don't like ears, sabes? Osea, ni oroitzen naiz, nire izeba, usten zuen, zitzaion pila bat, en plan... Charmaleone! Es que luego te saco vídeo. Horregatik! Nire izeba ni asko gustatzen zitzaion txerri aurpegia jatea. Kareta osoa. Claro. Le encantaba. Baina bai ze nolako irudia den pertsona bat txerri aurpegi bat jaten ikustea. Dirte pizkat gore. Eta txerri bular bat? No, bular bat, ez hori oiasko bular bat, barkatu. Txerri ez gogomo bat? Bai, ez dauka forma. No, bai, horregatik, baina ni nahi teoriara joan. Hombre, teoriara bai, logikamente, osea, animali bat da, osea, literal. Ni horren alde nago, baina... Behin espezismoaren, espezismoaren ez da hau esateko hitza. Behin karniboroismoaren barrera utxita, berdina. Baina adibidez... Zait, aragia jaten, aginekin. Bai, baina adibidez, por ejemplo, arrainak eta arkumeak berdinak dira. Bai. Ja, pues niri ez... No, porque ikusi duzu txikitan la oveja Dolly, eta dago zu arkumetxoari beha... No. Eta arrain bat dago tonto horpegi gizu... Nemo. Ba, igual Nemo ikustu duzu. Claro. Arraina asko uste den jat. Jan nauen itxasapo oso bat. Itxasapo? Oso, rape. Rape. Eta behin tipo batekin neon sapito eskatu nuen kartan, eta tipuak uste nuen zapo bat. Tipuak uste nuen zapo bat jaten nahi nintzela. Eta esan, rape euskaraz da zapoa. Eta guztia jantzen... Gaio. Guztia jantzen nuen esan duzunean begiak barne? Hostia. Begiak ez, baina begiak... A ber, hau, historia osoa da, niundela janari baten, jende asko janari baten, eta zeon, arrain bat, 4 pertsona bakoitzeko. Eta zan, itxasapo bat olakoa. Bueno. Olakoa. Pou! Eta ni eserin nintzen kontra ez vegetariana. Que maravilla. Pami! Hoiz ezena, familiola. Berez ez, zien bi vegetariana, eta beste neska bat, jaten zauela. Noiz behinka. Oiazkoa bakarrik. Hori da, en plan, oiazkoa bakarrik, eta arrain pizkatxo bat. Pero son como... Pollotariana, hori da. Onena. Eta tipa honek, zauen jar nahi itxasapoa, ze itxasapoa zerbitzatzen da osorik, bere aurpegi terrorifiko puta osoak inola. Eta nire amonak, pasatu bera gerratik, esan zuztan, nola garbitu rape baten aurpegixa. Ditxu, hemen bi filete, begien gainean beste bi, eta hemen beste bi, oso egaz. Eta jade nintzen, vamos, botak con la zapa. Hombre, normal. Eta berrera itzuli baino lehen hau, nahi dut daztatu, sugea, krokodilua, intsektua, kilkerra. Sugea, marrazoa eta horra jade. Eta tia, momentu baten, egoten banaz toki baten, non normala den daztatzia, igual jango nuke katua, edo txakurra. Hostias. Tia, animali bat da! Sabitzie, humanizatzen animaliak. Me va a poner un poco nazi gaurkoa. Nik por el no morro baino, hostia, esaten. Kuriosidadea? Bai, en plan, hostia, txaku. Baino, konflikto interno, Kuriosidadea. Txakur batik kariñu hartu dutasun noiz behin, eta oin ez duzuzen nahi txakur bat. Baina, adopta bat. Ja, bai, ulertzet, pero... Es lo que hay. Horregatik pintatzen da sola. Wow. Eta behin gure giroa zapuztuta, hitz egin dezakegu. Hitzik gabe utzi nauzu, beraz, mesedez, guazen zure sekzioarekin zenila ezin du gehiago hitz. Bai, nazik, egin behar dugu gure sekzioa. Nire sekzioa guztiz prestaturik ekarri dudan sekzioa. Oso ongi espero dut, ze horren esan zenuen, behin
Horregatik. Barkatuta zeundela, Eta hori bitan inoiz gehiago ez dut egingo. Maravilla. Ez dut ekateko sekzioa gaur dokumentazio prozesu oso gogor batean murgildu naiz gaurko sekzioa preparatzeko. Eta edozein momentutan orkestuko dut zeuen aurrean sekzioa hau. Sekzioa guztiz pentsatuta Dakart, hori da? Dakar, Ekarri dut. Dakar. Etxetik. Eta edozein momentutan animauko naiz. Igual redoblen bat egin nahi bazute. Baina igual hobeto egin nahi zute. No, broma hau ezin dut gehiago luzatu, baina zerbait pentsatuko dugu. Denon artean, zerbait egingo dugu. Esfortzuaren minimizazioa, badakit zaitzai, ikusten heldu da. Berandu heldu da, baina heldu da. Berandu heltzeak bebai balio du noizbait. Oso azkar ikasi nuen arau hau, eta zera da. Zerbait ez badago apurtuta, ez badago txita, ez konpondo. Eta humoregile bezala eta performer bezala. Bale. Eta zu bebai zare artista, esan nuke esango... Zuen dikan ez. Ez daz konturatu eta gutxietxe egin dut Xarma Leone, Euskal Herri osoaren aurrean, berriz ere. Esan nahi dut, nik idazten badet numero bat, egingo dut numero hori, gaztau arte. Eta behin gaztauta jarraituko dut egiten. Bai. Zer, jendeak hori espero dago. Ez dago zitut artistak dara batzetela 20 urte gauza berdinak egiten. Baina zu aspertuko zara horretaz, Baina aspertuko naz edozein lanetaz. Eta aspertzen manaz benetan eta miserable sentitzen manaz egingot zerbait, baina hori baino lehenago ez. Bale. Eta beti gorde behar da rekamaran, eta hau edozein gauzara aplikadolia da, igual oso nitxo dela alizate pentsatzen zegoen etxean, baina imagina oso daukotzula anekdota bat, oso ondo galditzen dena, jendiaren aurrean. Hau erabile zeike, hau zure bizitza. Ez dagoetan duten ero pertsona bat, bakizutu geratatzen zaiten? No, literal. Hori da mitika, baina hori nire familia bazkari guztietan badaude... Jode, bai, lau gauza beti, hemos tocado punto, txek. Hori da. Txek, familia bazkari, jazta. Horixe da. Ba, nik hori daukat. Ni daukot, dau bat ezin dudala partekatu orain kameraren aurrean. Baina baditut... Osa berria! No! Entzuleak! Oso zaharra da. Baina baditut hainbat historia poltsikoan ateratzeko momentu horretan. Eta hau euki behar da, ze adibidez momentu baten SAS programa baten, eta eskatzen dut sekzio bat egitea. Eta sekzioa horrela ekarri. Hombre, bai hori bai. Horren alde nago. De hecho, adibidez, orain bila eta barru ingo dugu antzerki bat ez dugula egin duela bi urte edo urte eta piko. Ez duzu zeba, ez? Gustora egiten genuen, dominatzen dugu primeran. Erreta zen. Ez zegoen erreta. Ez, nik uste ez zegoela erreta. Egon naiz, beste proiektu batzuetan, sentitzen dituela ja, como, eski ja, kaspertzen nagoenek, osea, ez como banago egiten eta nagoen ere esketako listaz pentsatzen, sabes? Baina, ez, eta hori, diezuna hori egia da, ez, azkenean badutzu produktu bat edo gauza bat, ongi funtzionatzen duena, ez da zer, erabili. Horixe da. Eta bilatu zure agenda txiki bat, non daukatzu, como tontakerixa hau, lagun baten aurrean impresio bat sortzeko. Beste tontakerixa hau, ligatzeko, en un momento. Tontakerixa hau, marroi batetik urtetzeko. Nire amona, bizirik dago eta asko maite dut. Baina kontekstu laboralean, igual 6 aldiz hilein daia. Odan, eukibiozu prestauta. Olako gauzak, eukibiozu. Ez asko, ze hau asko ejerzitatzen bozu pixka soziopatiko bihautzen da. Baina bizitza, gizakiaren bizitza oso komplexua da. Eta ordera eramatea oso zaila da, eta horrako tresnak oso erabilgarriak dira, tontua nahi. Baina benetan egin duzula zure amona. Claro. Eskaileratik bota... No. Ez, diot, como eskusa, ez? Ez ustean, bai, beti gertzen da ez ustean. Rollo eskusa. Rollo eskusa lanerako, en plan de, esken amona hil da... Zure lanerako rollo monologo kitea. Bai, hori bebai. Bale, nik ustetan erabakitzen da eskusa bezala. No, nik monologoetan daukot amona bat fiktizioa, ditzen angustiaz. Nire benetako amona ez da ditzen angustiaz, da beste amona bat, eta hau kontekstu laboraletan bai, eskusa... Horregatik esan dut, eskaileratik bota ez dula, osra itxaso. Bale, esken nengoen arriruta. No, nire amona eta biok oso harreman ona daukagu, eta de hecho, estrenatu nuen amonaren hilketaren monologoa. Bere aurrean En el hogar del jubilado. Zaila horrela. No, bere aurrean ez, baina beste hainbat Aiton Amonen aurrean, zeke neukan Maider Lazkanok eta biok bolo bat en el hogar del jubilado. Egia da, oroitzen naiz. Eta eske ikusten anekdota berdina kontatzen, 20 berdiro ere, eta monologaren amaieran zenuen, oia, hau dana gazu batzen da nire amonetan biok oso ongi gaude, eta ez nahi emakume bat besta, así que... Bai, ze igual en el hogar del jubilado. Bai, es que imagínate...
imaginatzen duten logarrel jubilao nola sartu daiteken hori, osea, ez? Osea, ez da, kontestual. Ja, ez honena. No, guztiak zeuden engañauta, uste zuten nintzela Claudia Schiffer. Pero seguro, Y estaban de Valium hasta... Hori zera, aurpegi honekin presentatu nintzenan, eta zuten, wow, emakume biologiko bat daukagu, gure aurrean zenatokia. Eta ez da maite. Eta ez da maidere sumaro joke flipa. Bueno, pues, salbaudet sekzioa? bai, eta gainera oso ondo eman didazu, the Q, zertarako. Oh my gosh! Ikusi ez unaladian grisak. Bai, baina nahiko flexible zara, Bai, naiz. Joder. Orduan, angustia hiltzeaz Ay, la angustia, hitz ¿sabes? egiten. Segundo. Pobrecita. Cállate, que es que ahora, o sea, cállate, es cállate tú. Ordu klip bat. Nik hartu, barbanoa. Ez naiz artista, que me calle. ¿Yo a qué vengo? No, pero cállate. Jarraitu A bezatzen. servir looks, porque... Cállate, es que ni escuchas eso todo en plan, cállate, es que hau gertatu da, ulertzen, no en plan de cállate ixitu zaitez, no como, cállate, hau gertatu da. Cállate baino, hauen. Baina, En plan coñazo. No, pero cállate. ay, Dios mío, hori da. Tek, orduan, amona angustia ziltzen denean ez dakit, baina orain jendea normalean erretzen ditu haien... Errautsak. Hori da, Amona errautsak izateko, eta orain ari da gertatzen jendea hasi dela, entzun hau, ilargira eramaten errauts zatiak. Cállate. Errauts poltsatxoak eta errauts... bai? Poltsatxoa urnaik bez? Nola Urna bat, ilargean. Ez, haundiak dira, orduan ematen duzi como zatitxo bat, en plan, akto simboliko moduan, en plan, pixka zerbait berezia egiteko... Honek diruak usutan dago. Hostia, jarako osatzen duela dirua. Noak esaten dio. Eta ari da debate haundi bat suertatzen honi buruz. Hainbeste ez. Oie, gozen ikustera. Bueno, ikusi duzu ez? Bai. Osa, zer raroa? Orain jendea, no, te lo juro, osa, azkenean da como... Jendeak dirua gastatzen dago edo zein Bai, gauzetan. bai. Eta, bazegoen proiektu bat ez dakitzen, eta irakurri nuen ez, familiak egiten zuen elkarrizketa, eta bai, eske bera metxa zen beti jarrira bidaiatzea bat dakizen, ez dakizen, eta Yo quiero un piano de cola, es que no te... Ez Claro. izan! Gure osun guztia! No, baino, eriotzak, de base, hau bai da debate bat, ez puto mierda. No, eriotzak, zarregatik, kosto ekonomiko bat eukitzia, bai, hori da. Hostia. ematen jat estafoi bat, Bai. baina, en plan, denok barneratu dugun kristoneko estafoi bat. Osea, imaginau, errautsak, pertsona bat erraustea edo ez erraustea garbiagoa edo tal simbolikoa, zeurekin gelditu tal, como magufada mordo hau, oso simpatikoak dira, praktikau edo ez. Baina eukibieko zen eskubide bat, gutxienez, pertsona bat hiltzen denean, aukera bat izan beharko litzateke, igual ez politera, baina aukera bat, simplemente, jazta, amaitu da. Bakitu, ez gau inbiar zeremonia bat, ez gau gonbidatu bihar jendia, ez gau jarri bihar katerina, ez gau ordaindu bihar hilkutxa bat de kago bat allada, Lore sorta, Bueno, gonbidapena, las jendea planideras, tortzea... Egia da, ez dagoela orain ofizialki zertan egin behar, ez funerala, ez sanatoriora, joan ez da ere, Osea, baina, Ja, dirua balio zein da. behar da. bai, egin behar den gauza bakarra dirua pagatuta da, zera, kutxa batean edo erre, edo kutxa batean sartu, edo dena, hori bai egin behar dela, baina ez duzu zertan tanatorio egin behar, ez funerala, ez Eta erre. nahi bat lurperatu nien baserrean? Uste dut hori ezetz. Ez, baina nire amonaren ametsa da, beti izan nahi du baserrean egon. Osea, jargian bera, baserrean ez. Bueno, ez dakit, ez dago egin informatuta, baina adibidez badakit errautsak asko kontaminatzen dutelako edo, bueno, ez dakit oso ongi, bueno, horregatik, baina ez dakit zenbateraino kontaminatzen duten, baina bai. Ezin dituzu edonon bota, ezin dituzu itxasora bota, ezin dituzu mendian hor bota, egin behar da legalki, egin behar da horreuki eta... Perito bat kontratau, no te jode? Claro, harrapatzen baino zaituzte, osea, ez du zertan, baina bai. Heriotzaren inguruko trivia bastante daukat. Badakizuten nola dan pertsona baten errautxo prozesua? Ikusi nuen tipa bati elkarrizketa bat egiten, porque me flipa como gauza hauek guztiak, por si no se notara. Eta tipa bat errausketa lanetan egon zan, eta esaten zago... Markatu.
Hau, ez da regalea. Baina hainbat tarifa daude. Vale. Eta hau gertatu ziren duela gutxi txakurra hila izan. Eta erraustu egin ginen. Ai, Eta Ai, txakurraren, ke bitxi. bai, nire amak dauko urna txikitxo bat, eta nire arrebak beste bat. Eta txakurraren kasuan, daukozu guztiz normalki planteatuta bi aukera. Errausketa edo errausketa grupala. Ez decir, hilabete honetan hildien 15 txakurrak sartuko ditugu labera, eta gero hortik emango zugu urna. Eta portzentai bat, zeure txakurra izango da, beste portzentai bat, igualez. Ostia, hori benetan naizea. Benetan izan, eta kaiate, porque pertsonekin entzun da moduan, neska honei okerra bada. Holokausto. Holokausto kanibal. No, pertsonen errausketa, porque tipo honek esaten zuen, zuk imaginau pertsona bat hiltzen dela. Pertsona honek pesatzen ditu 80 kilo. Ateratzen die 80 kilo errauts. Primera ley de la termodinamika, Claro. la materia se transforma. Zuk tipa batei ez dut azuzaltzen 80 kilo errauts. Con un zaputo. Hostia, onda su abuela. Bai, hori da. Pertsona batek nahi baditxu lau edo bost turna edonorek mantentzeko, bale. Eta gero tipa honeko egiten zuen, gorputzeko atal batzuk, beste batzuk baino hobeto erratzen dira. Adibidez, ezurrak, normala da, tipa honek zen zuekutzu rastrillo bat, eta errausketa amaitzen denean, sartzen zare rastrillatzen duzu, Hacer el socarrat. No, aurkitzen duzu, la caja torácica oso bat emezoko, eta geldituko Ai, naiz, ene, geldituko por naiz nahi favor. bezu, bale? Baina, hori, errausketaren mundua da oso prekarioa eta oso kutria. Ze, claro, Qué fuerte. txakurren asuntuaren berriro konektatzen, labe hori garbitu egiten da, eske, laba edo labea egiten da. Labe hori. Indut Labea hori. Labe hau garbitu egiten da, en la medida de lo posible. Porque egun baten errebier baitzugu 20 pertsona, Ja. ez gau, pertsona bat errebiar, guztiz garbitu, dan erditik endu, tipo honek zen zuen, erratzen da bat, prestatzen da urna, eta labian, tal cual, sartzen da urrengoa, prestatzen da urna, Ni eta precalentar el horno, ni hostia. No, prekalentauta dau, Horregatik. momentu orotan, horregatik. Eta duan, egunaren amaieran, si eso, garbitzen duzu labea, baina igual, zure izebaren errautxek daukien nire amonaren atal bat, eta bere txakurraren ez. Porque pertsona behitz berotaz. Baina hori, da oso Ai, prekarioa nire eta maitia. zukutzea. Ja te Eta digo, zenbatetan eta... dago Ez dakit, baina bai eta gala garestia, en plan de... Bai, kutsak eta garestiak dira. Eta die, erritual erligiosoen eta Bai. kasi Bai. txantajearen Bai. ondorioz jendia ateratzen, en plan, ez dozu nahi zure amonaren zato berena, ez dozu nahi kutsa polito bat entzat. Hilda hau zure amona! Katxin, Kompostau katxin. zure amona bota baserrian. Kompostatu. Bueno, pues badakizu, osea, hau baldin bada, daukagun debatea, Ja, ilargira. imaginatu ilargira eraman. Osea, Ilargira. nire Nola itzazten da, gehiagikari bat. Ilargia. Zuziri Zuziri batean? Zuziri txiki Bai. batean. Como No, Yuri txiki batean Gagarin. ez, osea, misio baten... Jendia parte doie. da. Nik uste baietz, bai. Baita ere. Y eso no contamina. O sea, errautxak itxason Noski baietz. Kontaminatzen du, legalki ez dakit oso Ja. legala den. Zuzarela astronauta bat egon da, bizitza osua hinkando los codos NASAn egoteko. Eramateko zure txakurrei. No, hori da, en plan, fanbizare ona hartu muestra bat, egin froga honek, eta gero Gertrudis hor bota. Ja. Eta gero, iristen zaren ilargia, aposentate, hartu errautxak, bea hemen, bestea hemen. Ez ez, osea, da, eikeri bat, da, como, venga, vale. Ba, Bai. de lulu. Jendiak erosten ditu izarrak. Bai. Izarrak erosten ditu. Zuretzat, Izarra, erosiko nuke gauero. Egia, ez da Eta oparitzen ditu. Bai, Dau, bai, estetiko. Etortzaizu como papel bat hor, la foto de la izarra, gero jartzen dizu nun da hon. Hori da, koordinatu. Ez zenbat pagatzen du jende Ez horregatik. dakit. Ba, igual, €100. En plan, ez da, como mega asko, baina bai da, sobre todo, Bueno, zagarrantzia botatzen diru izar salmenta enpresa bat baino gehiago. daude. Karo, hori esan barri zuen, en plan. Orduan, hau da, zure izarra, segun bestearena. gure soziedad anonimoa, eta hori, izarrak. Ai, ene, Eta noraino iritsi gani garen. enpresa hauek, Bai. karo, zerbait saltzen bali mazu horren jabe izan bartzea. Ez. Osea, Saltzen ez, du baina, gaizkia. nola saltzen duzu zerbait ez dana zurea? Claro. Hori ez da estafa, maite. Bai. Bai, akit baino Estafa saltzen dut. hutsa da, bai, Jendea ez bai, bai. konturatzen. Ez, jendeak etzen dugu zuretzat. Izar bat. Erosi dut gure urte betetzea. Hau ene, maitia. Mela. Bueno, pues, nola dagoen gizartea hitz egiten, Buah, eta qué noskat burutik Los ku de lulu gaudela, Jose. gertatu da Indian, eta hoia ere da oso gile, eta de lulu total, poliziek uso bat
askatu dute, ze bazuten baituta, Ai. Txinako espioia zela atxikiturik. Paloma mensajera. Ahí está. Paloma San Basilio. Eta nola jakin dute hori? Ez dute jakin, Osa, ikusi baki baino, zuten. zeba pentsa dute. Mire, torturatu egin nahi oso dute. ikusi nolakoa Bai. zen usoa, jakiteko zergatik. Ai, Ikusten duzue, ama. orain ulertzen duzue guztia, ez? Bai. Uso hau tortura polizialaren biktima izan dela. Bai. Eta azkenian konfesatu duela berak ez dakiela ezer Txinako erregimenaren inguruan. Aien, Asolta behin dute. Pues bai, hartu zuten uso bat, pentsatu zela espioi bat, eta orain ja, bueno, pentsat askatu dute, ez dekano. Baina zeintzuk dira presidenteak, en plan, uso hau beti zion como Txinako eraikin gubernamental batetik Indiako eraikin gubernamental. Bere migrazio ruta hori zen. Ez, Etiketa bat zeuken hor bere hori. Claro, ez zegoen, ez Made in China, hartzen zuen. hor zegoen hor bere kaskoarekin, hor zegoen kan horrelako motxila bat, Bai, como- explosiboz beteta. Onena. Pergamino txiki batek Claro. en plan koordenatuekin. Ipurdetik pek, sartuta. Bakizute bela jendia uste dela txori guztiak diela espioiak. Bere biziko baina- espioia. Literal. Gobernuko espioiak Desnudo. i konspiranoia. 5G. Konspiranoia Bueno, txori baina- literal. Zenbait jende baita ere uste du, existitzen direla, nola esaten da, Reptiliandarrak. reptilia, Bai. no? Bai. Ai. Bai. Menudo melón hemos abierto. Zeba, Zuek TikTok mundun egoten zate. Zabalduan, bueno, gurria. behin baina goia bat asartu naiz, baina ez nago horrain beste. Ezagutzen duzue Mr. Tartaria Ez. eta Mickey Mouse empiriko. Ez dakit zer zabitzen. Ez. Baina nahi oso labur bilduta, Mickey Mouse Empiriko. Mouse? Empiriko. Empiriko, Bai. empirismo, de Bai, ikusten bai. dudan egia da. Oso azkarre, TikToken... No, edo lusatu. Vale. Bestia usua da. Vale. Bai. Nire momentu da. Podcastak, ez? Daun mundo, podcast asko dare, no seke, eta orduan, agertzen zaizkit nahi eta nire nahi eta jende kriston pilai, podcast batzuk TikToken, rollo, fragmentoak ateratzen dituztela, diela podcast batena, eta agertzen die bi gizon, hola eseita, eta bat esaten denbora guztin, en plan gauzak de la tierra es plana. Reptilianok eta gize, mundu hau reptilianona da. Gu etorre ginen Sion planetatik, eta ez dakize, eta egon zala, nola ditzen da, iparpolon, no? Ba, pasauzola iparpoloa, eta hor ikusi zola kubo bat, hogeita mar kilometrokoa, eta bertan sartu zen, eta hor barruna aurkitu zituen bea 30 urte beranduago, eta bea 30 urte aurreago, eta erakutsi zioten zer zan bizitza, bizitzaren zentzua. No, pues literal. Eta Hau da guztie, toki bai. egon zala como 3 ordu hitz egiten, baina hoi mundu errealen izan zira como 10 mikrosegundu, eta kanpotikan ezin zala ikusi bea hor barrune hon zala, eta Vamos, itzulizat. droga hartu zuela eta eramantzala horrako bidai... Eta hoi da Mr. Tartaria. Baina tipo sinesten du esaten duena? Osea, Bai. vale. Bai, Mr. Tartaria. Eta bestea da Mickey Mouse empiriko. Eta bea da... Zer dudako? No, oin esango da, eske badaki zer dan. Bea da monigotea denbora guztin honi Mr. Tartaria izaten diola. Bai, hoi da. Osea, beak ez dauke buru asko. Baina hau dira bi gizon hor bideo bat egiten eta Baina bat dago como astakeriak bestia esaten. pintxatzen. Hoi da. Esaten dio, eso, tal cual hermano, dilo tu. Olakotan. Ta Mickey Mouse empiriko deitzen diote hola, zebeak esaten do, batzutan egon da bestearen aurka. Esanez, niko jutetola pentsatzen. Eta beak esaten dio, zeba. Eta Mickey Mouse empiriko esaten dio dala, zebeak bere iturrie, bere informazio iturrie dala primados negativos. Ke? Primados Galdu negativos... einaz berriro be. Vale. Aurkitu einaz baina berriro be galdu. Nor da primarios negativos? Primados negativos die, txikitan taula jartzen dizkiguten pelikulatan, Bai. marrazki bizidunak taula jartzen dituztela mezu subliminalak. mezu subliminalak. Orduan, beak zerbait frogatzeko primado negatibotara juten da ikustea aber hor mezu bat egon dela hoi kontrastatzen da. Bueno, baina hori existitzen dela, hori egia da, Zer Primados existitzen negativos horiek, Ah, no, bai. existitzen zirela hori... Bai. Barruan, beak esan du bere iturri hori dela. Eta Orduan, Mickey Mouse zuta ditzen hau txabatik bai. baita. Zeitu Mickey Mouse bezala? Bai. Esaten dio, tal cual, hermano, dilo, no sé qué. Oh, wow. Bai, muy animado, baina bai, taulako gauzak ateratzen dien TikTok. Eta Eta zer hemendik atera da klip hau fantastikoa dela esaten doela. Lehenengo adibidea ez dakit, baina en plan Dionek biak hitz egiten ez dut. Orduan, ez duzu uste lurra laua dela? No, lurra ez
delagoa, horrela ez delagoa, mostarruta delagoa ez delagoa. Eta, bale, baina jende erraldoia dago Antartidan, eta bai, hori bai. Ez dakit lehenengoa ez dakitela lurralagoa, bigarrena da gigantes en la Antartida. Bai, hori da. Eta da, Gigantes de Lulu. uso honek dauko neurona gehiago. Claro, esan behar nuen, usoaren harritzen baldin gaitu, igual hau entzun da gero, igual ez da gaitu hainbeste harritzen, ez? Bai, honek bai direla espiak, txabal. Baina, ez, eta jende hau egotea sare sozialetan eta jende hau kontsumitzea, segurazki kontsumitzen dela como humoretik eta como jajaja zertari zen duten, baina... Hasta que no, txabal. Oida, nik ezagutzen duten zirkulo sozialen. Da jajas, en plan, jende hau eta bondo, en plan, behiraz esan duten gaur, porque ateratzen dira rollo podcast bat. Gero urrengo hasten juten dira beste podcast batean, berdina esatea, baina berlan otra. Bat dautiko bai esaten dutela. Jeffrey Epstein no está muerto. Hori da. Eta hau da tesis guztia. Bai, eta gero zeola, en la lista de Epstein, euskaldun bat zeola. Eta beha izan zala hiltzona Kennedy. Dio barra auketzen da. Hauek bai josten dutela. Bai, ez baino, se les balantxoa. Bai, pixkot bai. Baina egongo da jendea, hoi Claro, es que badago, zenbait jende horrelako mobidak eta... Sinisten dituela, están abriendo los ojos. Kuku. Pues nada, equipo, zesango dugu. Ez dakit. Badago horrelako jende munduan eta gero badago 3 urteko aur bat gidatzen duela Formula bateko kotxeak. Badago. Baina hitz, Honen bideoa daukagu. Honen bideoa daukagu. Ikusten duzue? Kexala, hau. Ez que badago munduan denetarako, badago mundu esaten duela, hori, Antartidan daudela erraldoiak, eta badago jendea, esaten duela, ez dagatik ez nik bidatuko 3 urtekin horrelako kotxe bat. Hombre, ez dut uste bere erabaki soila izan denik. A ber, ez, ze nik uste, bai, bere aita zen motor gidaria, bere lana zen. Orduan, karo, aurra jaio izan da motorraren munduaren, bai, hor murgilduta da tope. Eta da, tipo honen semerik gazteena, deitzen da, Zain Sofuglu edo horrelako zerbait da Turkiarra. Eta hori ez da iristen, pedaletara ez da iristen iaia inora, porque 3 urte ditu, baina adaptatu diote movida guztia eta geratzen du... Zu eta ni eta guztia baino beto. Eta zu fijo, porque ez duzu egiratzen, baina... Takoiak da. Taz de jarri jote, ba. Ez dakit nola adaptatu duten oso ongi. Baina bea bakarrik. Stripper takoiakin igual. Zer stripper takoiak umia 3 urtekin, adoctrinamiento criminal. 1.31. Formula 1, hori xa. 1.31. Ya ves. Eta 10 centimetro. Jendiak tabletak ematen dizkio. Ja, egia da. Berdina. Augustiz berdina. No, broma, hau ez da bat ere. Ez dakit ondo dagoen edo ez, porque ez dakit zeintzuk diren hartzen diren segurtasun neurriak. Imaginatzen dut nahiko segurua izango dela, baina azkenean... Segurtasun iguala jartzita aukiko du. No, baina kotxia mugiru egiten da. Eta como azkar. hainbat kilometro... Bai. Eta umia? Eta umia, Ondo kotxean. egiten dau? Bera bakarrik? Bai. Las marchas y tal... Ni baino, bueno, zuek baino beto fijo, porque ez duzuek karnetik, baina ni baino beto baita. Igual prodigio bat, da. Hombre, bai. Pañalekin jarrita. Ya te creo. Kaka gainean. Badaki martxak eta pin... Guztia zu. Badaki zerrenen. Nik hau primado negatibo netan bat ikusten, No, pues ez dut zinisten. Eta jazta. Eta jazta. Bebe jefazo eta hue guztik. Ja, hori bai da la primado. Primado negatibo, bai. Pues bai, hau gertatzen ari da Turkian, existitzen da. Hore, badakizue Formula bateko gidariak askotan ez dutela... Osa, ez direla adin... Etxene, tengo un chiste, Turkia. Beira. Komika nacimiento. Jarri ongi pelukia. Tira upizka hau dago. Nabai da Turkian egon zela. Komediaren kostoa dago. Come here. Bai. Ta, oain... Barrutik sartu da. Bai. Oain dikan mediaren azpean ulia dakatzu. Bai? No, en plan, zure bizitzan, en plan, pelukaren azpean. Benetako ulia badokatzu baina. Que estás calva, digo.
Bai. Horregatik. Baino, ze hori entzait. Hala, beira, empowerment. Bai, En plan, claro que sí. Ja eruditzen zaitenen asko, kartoi asko ikusten danen. Bai. Rapatuko zera, ez? Bestea. Hoi da, rapau al cero y Turquía le van a joder. Jarriko ditut olako perukak OECR, Ahí estás. eta ya está. Baina los calvos molan, o sea, Bai, nori. nori bai. Boa, sí. O sea, sin más, o sea, quiero decir, ez da bilatzen dudan zerbait en plan de, me encantan, ¿sabes? Hori egia da, Baina- prezio faltsua da. Bai. Osea, ez da en plan, nik bilatzen dut burusoi bat, ez. Baina maite bildin batzen baldin pertsona batetaz eta burusoi baldin bada, pues adelante, kamarada. Ja, ez diozu utzi behar. Pues ez. Burusoi esan gabe. Eta burusoia izan da ere maite bindu naiteke berataz. Osea, ez naiz maite bintzen bakarrik higia duenean eta gero ja ez. Oso ausarta da zure Bai, politika, ikusten esatea diskurtsa bota ez De hecho, osea, ongi, en plan, guztia ongi, hilatekin ongi, hilik gabe Normalizatu ongi. ezak. Superazio historia oso unkigarria izan da, ni benetan erabat unkituta nago. Seguro. Oioi purdia. Ari zara negarrez, ez itxoin. Oioi purdia. Que soy como Ez da los- enteratu! Que soy como los gremlins, tía. Si me mojas, me deshago. Oh, mama. Gremlinak bustizerakoan ez Bai, que se dira hacen zer. Hori da. No, eso no ziur. Bai, gremlinak aztora hu ez da sarratu ez da rabia. Transformau. Bai. Ez dut Trans. pelikula ikusi oso Trans. gaztea Nik ez da. naizelako. Zu ere oso gaztea zara Bai. eta honen inguruan igual esatea. Nik ere ez dut ikusi, ez. Ez, bai, ikusiko dugu. Guazen, gremlin Oazen pelikula. Gremlin pelikula ikustera. Lan Ez dago Gremlin pelikula, non dago? postua utzi behar da. Bai, utzi behar Bai, Ez duzuela. naz itzuli behar. Gainera esan behar nuen lehenago zerbait, baina moztu nauzute. Jodeta. Gero nagusiak botatzen dit bronka esten dit, bueno, estruktura gehiago behar duzue, Vale. bata bestearen gainean ez Ez da gara, egin. Basuk esan, kaiata. Ez da, literal, buko baratzen gau. Kaiatik! Ni honean ator gero jun bar naiz, afaldu bar Ai, naiz. Dios mío. Bueno, equipazo, ez dakiz esan behar nuen lehenago, baina bueno, ya está. Emidu sekzioa la niña. Hori da, Sekzioa, buah. Prest Gremlin. Irrikita zaudete, jakiteko. orain agertu da Gremlina. Gremlina, bai, ni neu. Pek. Oso preparatuta dauket. Nau zerrenda bilatzen. Bale, jazta. Hori da, ah, No, beria egia esan. Bai. vale. Botako ez lehenengo hitza. Devorar. En plan, devorar, en plan, jan. Hombre, hoi esan nahi du. Bai, devorar, literal. Bai, yo he devorado. Eta iraganea. Baina da devore. Bai. Venezuela. Devore, Ez da en geiz. plan, Ja, ez da no? Ez dut esan horregatik. Pentsatu duzu. No? Vale. Ez da? Bueno, no pasa nada. Hau nola da? Hau toki seguro bat da. Hau espazio seguro bat da zure. Telebistan horrean. Zure homofobiarekin jarduteko, bai. Zu bezalako jendean entzatu espazio seguro bat da. Ez dakit zer. Bueno, Devorar. jarraitu. Ez dakit, sexuarekin zer ikusia daukana. Debora porras. Hori da dara izan bat. Zer da debora? Bai. Bai. Devorar da, aurreko esan izuna servir coño, rollo, buah, gaur kestan luka jarriet, servido coño, ba. Oie devorau. Berdina. Bai. Zertaz ari da Ez farrezka dakit, hau? hain dakit. Pues grazien du ustat bi kontzeptuak sinonimoak izatea. Ja, Ah! antxera kontrol. Claro. Bai, da devore, en plan. Vale. Devoraste y serviste. Horra tope. Dia komplementarioak, Bai. lehenengo serviru eta Hoi da, gasa. servir. Bai. Bai. Eta euskeraz, irentxi. Irentxi. Baina hau da segure lana, ez da Baina Ez nire lana da, histeria kartzea eta denon artean euskaratzen. Ah, euskaratzea. vale. Ulertuta? Bai, Eta euskala gainera jar. perpausa osatuko dugu. Baina Aurrekoan bezala. irentxiza tragar. Claro. Devore da como gehiago animalitik datorren zerbait, en plan Baina de... nola jaten dute animaliak? Jarraitu izketan, bilatuko dut neuronalaren. Non? Neuronale. Neuronale. Iztegi neuronala. Ulertu Neuronale. duzu nahi dudana? Bai, noski. Osa, irentxita traga, baina devore da como... Ez que ez da, Guztiz jan. kobertura. Horrela como... Guztiz jan. Nola jate dute animaliak? Basapizti batek nola jaten du? Hori da. Hori zer da euskera? Jan, Zakit, irentxi, klikatu, klaskatu, tragatu. Irentxi da biana. Irentxi. Karo, irentxi tragatu, baina ez dut uste Irentxi. devoreren sinonimo bat dela. Ez. Ba, neuraleko bai. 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 Neuronal. Urrengo kontzeptua. Era. Era. Era de... Euskeraz aroa. Aroa. Hoi da. Bai, eske euskeraz ja hoi esan behar nuen bai. Aroa. Aroa? Bai. Erabiltzen da asko, adibidez, ni gaur nahiko gorri nator, Bai. nau nere motomami eran. Bai.
Bale, era esan nahi duena, berez, ez? Hoi da. Hau ez da oso jentzen. Ez baino, asko erabiltzen da, igual, bihar jartzen dut dena beltze eta esaten dut. Hau nire... Emo eran. Hoi da, o gotiko eran. Punki eran. Hoi da. Bale, guai. Asko erabiltzen da, kontzeptu ez dela. Ados. Eta esan dugu euskeraz, aroa. Aroa. Eta zure aro gotikoa. Ni nau nire aro gotikoa. Bai, zare zure aro Marilyn Manson. Aro, eski zare Marilyn Manson, pero sobrau. Behin... Hau daian zinean? Bai, no, ez zinean. Behin, aktuazio baten ondoren, tipa bat ez da guau, guztu jat modu bat dira zuzta, gora azte guztasun mordo bat Marilyn Tari, hain Monroe da bera Manson. Bai, esan zen nina, bai. Ni eske. Eta zu beretan uste zenuen Marilyn Monroeen... Galdetu zidanean, esan nuen, Marilyn Monroe. Ez naben pentsatu, ez que nik ez dut konsideratzen Marilyn Mansonen existentzia. Normalia ez da buruan daukoan. Ja, claro. Marilyn izena lehenengo Monroera doa, eta gero Mansonera bidali behar nauzu. Pero claro, Manson eso, daukazun make-uparekin, en plan txuri, begiak beltz, ez dakiz zer. Y ya está, ahí poco más. Literal, porque poco más me echo. Begira, eskerrik asko berdio ere gure kultura aberazteagatik. Eta ez dago gehiago? Bai, badago. Dala ere gogokoena. Ai, ama! Dala girl math. Girl math. Girl math. Math, matematika? Bai, eta girl de neska. Bai, girl, bai. Ze uste zu bala? Girl math. Bai. Neska matematiko bat? Ez. Jarri bizut adibide bat, Girl math. dala nere kasu, Vale. Aurreko urtean izan zen. Kainen omaiatzen, erosin ditun Taylor Swift ikusteko entradak. Vale. 80 euro. Uf. Ez dala, zan merkena. Bai. Hartu bet merkena, zenio horrean noa, sin más, ikustea, jajaja. Osatzen nahi ez ergaztau. Hostia, 80 euro badira. Bai. Baina ze gertatzen da, hemen sartzen da girl math. Nik erosten bali baitut, maiatzen, dala hortik urte batea, iristen naizeneako, ja... Diru hori itzuli egin da maitetik. Konzertua. Hori horretik esaten, bueno, guazen erostea, ze iristen naizeneako, vamos, ja... Pentsatzen nuen esan bar zenuela, gero saltzen zenituela. Ez. Eta orduan egiten zenuen girl math. Hau da, bi erosi bat saldu, prezio bikoitzera, eta orduan, zero, bai musutruk benetan joan. Hori da pixkat boi maz, pixkat mentalidatu. Baina eske, hoi esan behar nintzen. Musutruk kontzeptu hau egia eramatean. Bale, bai. Baina hau da zerbait pixkat delulu barrun da hona. Bale, erosten duzula eta gero jazten duzu eta orduan esaten duzu. Hilabete ondoren ez dute zer gastatu. Ze Taylor Swiften sarrera horiek ja erosi dituen. Hori da delulu aterkinaren barruan zotzen den zerbait. Da matematika, bueno, eske matematika ez da egiten, baina da como... Gauza txiki batzuk itea, zure gutiziak, bakizu zer dan gutiziak? Bai. Baina esan zeiken, gutiziak edo zure gauzak ordaintzeko, como burue solte ukitzeko. Bai. Ez ukitzeko como karro. Presiorik, bai. Esatezu, ordaindu diate lanetik, oain dela aste bat, oain dik dauzketetak izan bateu, uko gazten gastatzea, porque urrengo hilabeteen berriz ordaindu behar diate. Así que acabo. Nik etxeo gauza bat pixka bat antzekoa, baina osain beste girl math, da como vieja math. Hori da horrestea. Todo taka. No, baina ez da egia. Adibidez, ai ama, dago oferta bat, hiru esne kartoi erosten baditxut emate izkiate bat. Aldoan esate, bera, zu itxutiru. Oida, tonto math. Totalmente, ni naz. Bai, tont math. Horixe da. Jausten naz, vamos, buruz bera. Edo adibidez, nau kafetegi baten, daukatelako, noia beti, eta oso goxua du janaria, baina daukate programa bat, non 100 euro gastatzerakoan 5 itzultzen dituzute eta nikoa, jazta. Bihargo saltzea. Horixe da, bihargo saltuko dugu. Eta 100 euro gastatzen dituzu horretan? Baina igual, hilabetero. Kafetegira, dari de etxea ondoko kafetegia, eta oso osoa dago. Eta gozari bat, 2 pertsona ondako igual dia 12 euro, baina berdin jat, porque noiz bait. Helduko zait kupoia. Hau da, nire momentua. Eman biztozu kafesnia, gratis, txabal. Zure garaia. Kupoia, Nafarroako kupoia. Hor nago. Aien! Eta girl math euskeraz? Neska kontuak. Joder, hija. Nesken kontua. Neska kontuak. Vale. Neskontuak, embede deskontuak. Vale, zure sekzioa nahiz izatea? No, nik ez daukot sekzioa. Lujo.
Baina ez bauz baiten ongi zure uste da jatne hori aitea. Eta nire galdera da, zergatik hori deitzen dira neska kontuak? Ez? Berak esan dago. Berak ez? esan dago. Berak esan dago. Ez, izan zan zerbait emakumeak esan ez dutela TikToken. Rollo, zeren emakume batzuk TikToka grabatzen. This is girl math, eta hori azaltzen zuten. Ya está. Ez garen misokinak. Bai, ez da hori. Ez, baina ulertzen duzu esan nahi dudana? Bai, claro, esan dudana lehen, esan diazu, baina hori izango txateke boy math, ez? Mentalidad de tiburón. Eta gero, girl math es como... Ez que bakaude generoaren momentu baten non feminitatearen birrapropiazioarekin jolasten ari gara. Eta honek toki batzuetara ekartzen du batzutan. Adibidez, egon zan trend bat TikToken zela girl dinner. Girl dinner. Nik girl dinner egiten dute batzutan. Baina eske, hasi zan hau, neska batek igozabelako dekoina en plan, hau da nire afaria, hau da neska bat afaria, eta en plan zigarro bat guztita, en plan super deprimente. Eta tipo horrekin zaben dekoina, eta birala egin zan. Baina hori adibidez da grazioso, ez? Bai, sí eran. Baina gero, birala egin zanean, jendiak asimilatu zuen kontzeptu hau misoginiaren prismatik. Zanen, hau da nire neska afaria, eta zinen como... Una loncha de queso. No, 2 uvas. Una loncha de queso. En plan, como TCA. A ver norka faltzen den gutxien, porque hain ez neska bat. TCA entzun du, eta zan dute, 45 minutu. Acabáramos! Simulacro! Pues txau, pescaos. Nafarroko follak, urrengor arte. Cariño! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.